Lehen lehenik preso direnei, erbestean daudenei, eta beraien senide guztiei gure besarkadarik sentituena bidali nahi diegu. Biba zuek, gaurko martxa, gaurko martxa hau presoen senideek zabaldu dute. Asteburu honetan ez dira joan preso dituzten familiarrak bisitatzera. Mobilizazio historiko honetan parte hartzearren, benetan txalotzeko arazuen kemena. Bigarrenik, zorionak denoi. Zorionak gaurko eguna zinez kolosala egin duzuen guztioi. Aste hauetan gaurrera aldi berria zabaldadin mugarria egin dugu gaur. Eta bihartik aurrera, euskal jendeartearen gehiengoak ez du espero euskal presoen eskubideak errespetatzen hasteko aldi berria besterik. Dispertsioari amaiera emanez eta euskal presoak eskubide guztiekin Euskal Herrira ekarriz. Bizi arteko zigorra ezartzeko 187/2006 doktrina derogatuz, kondena bete dutenak eta gaixorik aurkitzen direnak kaleratuz, baita zigorraren bi herenak eta hiru laurdenak bete dituztenak ere. Frantzian diren euskal presoei askatasun kondizionala aplikatzen hasiz eta isolamendu naiz bakartze egoerekin betirako amaituz. Pero también será largo y requerirá de grandes esfuerzos y amplios compromisos. Hoy aquí hemos marcado un hito que sin duda nos da un fuerte impulso para seguir recorriendo esta senda. Es por ello que debemos seguir trabajando a partir de mañana en pueblos, en barrios, ciudades, generando nuevas situaciones que hagan cambiar las cosas e incidan para que los gobiernos den los pasos que les corresponde. Aldaketaren giltza euskal jendeartearen eskuetan dagoela ere badakigu. Eta herritarrok modu aktiboan inplikatzen bagara, aldaketak eragin eta egoera berriak sustatzeko gaitasuna dugu. Horregatik, bihartik aurrera ere lanean jarraitzeko deia luzatuz amaitu nahi dugu. Herri, hiri eta auzo guztietan busti gaitezen aurrerantzean ere. Euskal presoen eskubideen alde, herri bilguneetan parte hartuz, ekimena bultzatuz, gure ikuspegia zabalduz eta inguruko guztia konbentzituz. Dudarik gabe, lortuko dugu! Zorionak Euskal Herria, eskuminak etxean eta laster arte. Thank you.
dugu Baitaren eta amaren joan dugan Ikiziko dek baita barren ezka Amaren pozatzekin ez Ikiziko dek baita barren ezka Amaren pozatzekin ez Hau pasuek!